Antxeta komunikabide komunitarioa den heinean, bada 2 hamarkada baino gehiago sortu zela, hastapen batean Euskararen normalkuntza prozesuan hauspo izateko, baina gerora beste konpromiso batzuk hartu zituen, hain zuzen ere inguratzen duen komunitatearekin eta komunitatearentzat jarduteko. Beraz, lan ildo horietako bat memoria historikoaren berreskurapena da, iruditzen zaigulako aintzina egiteko jakin behar dugula nondik gatozen. Hori dela eta, Avenida Zubi honetan argazki erakusketa bat antolatu dugu. Izan ere, aste honetan 89 urte betetzen dira tropa faxistek Irungo hiria erre zutela, eta horrez gainera udazkenean 50 urte beteko dira Franco diktadorea hiltzenetik. Beraz, garrantzitsua iruditzen zaigu Zubiak gure eskualdearen eraikuntzan ukan zuen eragina, eta baita gaur egun daukan eragina ere azpimarratzea. Azken batean, hainitzetan Zubi izaera baitu egiten zaiolako eta ieserako leku bilakatu besterik ez delako egiten, ez? Eta guk esku bat luzatu nahi diogu, giza eskubide guztien defentsan, Zubia zubi egiten dutenei. Hori dela eta argazki erakusketa honekin, gu ere jartzen gara lerro horretan, bat egiten dugu gure eskualdean gaur egun oraindik ere giza eskubideen alde jarduten dutenei, hemendik zoritxarrez oraindik ere 11 istripu gertatzen direlako egunerokoan. Gaur, iraiak 2, gaurko egunez, duela 89 urtez, konbate izugarriak ematen ari ziren ordu hauetan. Begira, hango mendi guzti hoiek. Bidasoaren ertzean bonbardaketak eta aurrez aurreko konbateak izan ziren baja askorekin gaurko egunotan. Puntxaz, eguerdi aldera galdu egin zen. Irungo hiriko defendatzaileak San Martzial aldera jaso ziren. Baina gauean ere, fasistek San Martzial gaina bereganatu zuten. Hurrengo egunean, konbateak Behobiara jaitsi ziren, eta horrela irailak 4 gabera arte. Noiz Behobia erori egin zen, bertako Zubia itxi eta hiriko bidea libre geratu zen etsaiarentzat. Eta hemen, egun haietan, Zubi hau bere garrantzia izan zuen. Europako demokraziarekin Zubia, kontatu zuzena laguntza jasotzeko. Zoritzarrez, berandu edo esen inoiz ailegatu laguntza hura. Baina baita ere, irtenbidea izan zena, gerratik urruntzeko, errepresaliak ez jasotzeko. Ekimenaren izenari heldu nahi nion, ez? Deserriratuen memoriaren Zubia. Zubia baina eta ni Hondarribiko alkate izanik ibaia ere gurutzatu zuten milaka pertsona izan ziren duela 89 urte Bidasoa ibaia gurutzatzera behartuak izan zirenak. Gurutzatera behartuak izan ziren beraien oinarrizko eskubideak ez zirelako errespetatuak izango, eta beraien bizitza salbatze aldera joan behar izan zuten erbestera. Eta aipatzen duen bezala, erbestea eta deserriratuak, ez? Bi kontzeptu antzekoak dira, milaka izan ziren erbesteratuak, eta horietako asko deserria bizitu behar izan zutenak izan ziren. Zergaitik esaten dut eta zergaitik egiten dut bereizketa hori? Deserriratuek erbesteratuen aldean, erbesteratutako asko gero egun batzuetara edo aste batzuetara itzultzeko aukera izan zuten epe laburrean eta beraien herrian sendotu ahal izan zuten. Baina beste zientoka edo milaka pertsonek ezin izan zuten bueltatu urte askoren baitan, eta horietako batzuk ere erbestean bere bizitza galtzeraino iritsi zirenak. Avenida Zubia leku garrantzitsua da, memoriaren ikuspuntutik. Badakizue, memoria leku izendatu dela, hor plaka bat ere ikusten dugu. Erakunde publikoetatik azkenean horrelako ekintzak bultzatzen ditugu, baina hori ez da nahikoa. Eta hor zaudete, memoria elkarteak eta Antxeta Irratia moduko eragile ezberdinak lan hori guztia garatu eta osatzeko.
Orain, Avenida Zubi hau leku atsegin bat, pasiorako leku atsegin bat bihurtu da. Aurreko urtera arte hemen baia batzuk ere izan genituen eta leku gogor bat ere, gure egungo errealitate gogorra ere gogoraratzen zigun gertakariak eramen bizizan ditugu. Berriz ere muga arrazista bat, muga diskriminatzaile bat bizizan degulako Zubi honetan bertan. Eta Zubi honek badauka gauza asko esateko, historia asko kontatzeko. Gerran izan zen erbesterako atea, erbestetik bueltatzeko atea ere bai. Hondarribiko alkateak aipatzen zuen moduan historia asko daude bertan, historia gogor asko. Eta Antxetik Irratiaren lana baita ere garrantzitsua da, nik uste leku hau humanizatzeko. Podcast moduko batzuk, audio batzuk entzun ahal izango ditugu, argazki batzuk ere ikusten ditugu, horrek aurpegiak, ahotsak, benetako pertsonen historiak, familien historiak ekartzen dizkiguteo, eta nik uste dut, horrek oso garrantzitsua dela, horrelako lekuak, memoria leku direnak, benetan humanizatu eta zentzu bat emateko, batez ere, esan bezala, transmisioari begira eta etorkizuneko belaunaldiei begira. Beraz, erakusketa berezi honetan, 12 argazki ikusi ahal izanen dituzue eta QR bidez hainbat podcast entzuteko aukera ere izanen duzue. Aste honetan, atxaldeko 5:00 7:00 egunero, Zubian eta nahieran interneten.